Bolibar auzora gerturatu gara, Eskoitzara, gazte hontako landara tarterako, eta entzuten duzue eta ikusten duzue. Ardixak izango ditugu izpide, Ardixak eta Gaztaia, eta horretarako atxalde baserriko Asier Sagaztakin indogu itzordua. Keixo, Asier, egun hon. Hemen gauz, hartalde handi bateaz inguratuta, izan be, zeu ogibidez, hartzaia zara. Noiztik zara hartzai? Neu instalau nitzala 8 bat urte izango dira, eta hau itui hau ingebela 6 urte gola izango dira. Aurretik beste toki batean? Bai, beste errentako itu baten egon ginen urte pare batez, 6 bat urte hemen, eta hoxe. Eta zer dela eta ogibidea, zer dela eta aukeratu zeben hartzai izatea? Esan gurot, familixatik datorkizun zerbait da, zeuk erabaki zeben... Bai, gure aurretikuak, Amandria eta aurretikuak bai, pastoriek izan dira beti, gero gure aitan, hone aitan generazioan galdu zen. Eta, nahi beti umetatik guztu izaten gauzat izan da, eta... Olantxa orduan erabaki zeben, ez? Bai. Beti, baserrixen beti onda, ardi ondarren batzuk beti ondia, beti biliga ardi ondarren reinatzien, da azkenien zozen bizan da, pentsau den aurre aitia honekin. Ardi ondarrak esan duzu, hemen ondarrak ez dauz, hemen hartalea onditxua dagozu, hemen ikusi geke, zenbat, kopuruz zenbat ardi dagozu. Ibiltzen ga 500 bat ardi bueltan, 500 arditza gero, urtien sasoien arabera, gora bera, baina 500 ardi bueltan. Hemen dakotzuen ardi danak Gaztaitarako ebalten duzu dela? Bai, gure esnia euneko eunian ez, baina oso portzentaje altuan Gaztaiak iteko ebalten du. Sobranten bat saldu izan du, letxerui saldu izan txo, baina aurten gurtian, printzipioz asmua dana Gaztaia ikia da. Ez dakit, hartzaia eta debagoiena, ez dakit zela dauen baiaran hartzai mundua, edo sektoria beha, ez dakit. Profesionalki, baiara bastante pobre bat esango neke, hartzaintzai lotuta, badauz, baina ez da baiara bat, beste toki batzutan, Goierri alde batea fanezkeo, o Tolos alde batea fanezkeo, o Naparruan bastan baten, egon lehikien kopurua ez da hemen dagoena, hemen industriatik da, logikak hori izaten dago ez, industriak inarron dixeako, eta zenien... Ez dakit, belaunaldi barrixak datozenak edo, esan gure, zeu erdibideko zerbait da, ez? Urte batzu basoia sontan, ez dakit, jente barrixa edo sartzen badabilen mundu honetan, ala... Sartu inkorporazioak egongo die, baina oso eskazak. Gero eta post gutxi du, sektoriaz jarraiketako, orduan aurrea ez dut ikusten jente asko sartzeko asmoten dauenik. Zeu bilartian hemen lanien basabitz, ez dakit zeure eguneroko tasun hortan, zenbateko iraupenakon jardun horrek noiz hasten zaen, eta zer egiten duzun eguneroko tasunean? Jardunak ez dago etenik. Ez dago etenik, ez dago ordurik, norbeak hartu ditu eten horreik, eta atzen dian, egunak egun batzuk izaten dian 6 ordutakoak, eta beste batzuk 8 ordutan, 4 ordutan, segun eguna, hurrengo eguna igual, ahal izan ezkio libre hartzen bezaiatu iten ga, baina... Eta zer da egunian zia egiten duzuna, goizian goizetik hasita? Egunian, ardixa jaitzien bidia, ardixa hiri jaten emun bizate, eta gero Gaztaia. Goiz datzalde, oin barruan zela duzen, goiz datzalde, eguardik atzalde jaten emutu izate, egunean 3 aldiz emutu izate jaten. Geho 8 aldera zitea Gaztaiak ine azten ga, eta Gaztaiak atzenean egun dana iruatu izu, Gaztaia ez du egunero egiten, baina egun gehixenetan bai. Eta hoxe izaten da pur bat, egunan transkursua gero ganaua eta bihorra eta gaztela baku, eta beste tarte horrek horreikian Gaztaia ditu. Urteko sasoien arabera aldaketan da Gaztaia egiten duzuen kopurua edo? Bai. Gu Gaztaia hasi azaruan, azaru hasieran da abuztu erdi ingurura arte egiten du. Azaruan eukite ditu, partuak, gehixen baten, geho urtarrila buelta hortan be jaixoten dira. Bilotzoneik, datorren urtean umatuko dira, baina umatuko dira urtarriletik aurrea. Orduan egiten du lehenengo artexan partuak azaruan, eta gero bilotzonak urtarrilean. Eta gure kanpaina azarotik agosto arte izaten da, eta
gero behin bustutik aurrera beste lasaitasun bat, Esan dozu, egunerokotasun danien egiten dozun lan badala, orduan pentsatzen dut, hartzai batek jaiegun gutxi izango itxula, ez? Oso lotuta... Bai, lan lotu bada, geuk langileen bato beste badaku, eta eurakin txandaka aldanik eta geixen libretzen zaiaketan gana, naiz da gugurako ekiena, o gugurako ekien beste, ez dan, baina, atzenen lana guztu ditxaku, eta ni lanea etortzen naizenean naiz laneako sensazio horrekin etorten. Egunerokotasun, bizitzia iruateko beste erabat. Ez da konparablia beste lan batzukin, baina, horixe. Esan dozu, Gaztaia egiten duzuela, eta hori dela eta gaztandegira hurbilduko gara, bat prozesuaz behar baiteko, eta Batzeuek hemen atxalde bazarretxean sortzen duzuen Gaztai horren inguruan horra baiteko. Goazen. Bai. Hasier hemen gauz Gaztai artean, ikusten du hemen zeuek ekoizten duzuen dana, zenbatero egiten duzuen Gaztaia zeuek eta egiten duzuen bakoitzian zenbat Gaztai ekoiztera egiten zaren? Hori apur bat ez nian araberakua. Ontxe, kanpaina ziren zela hauzen da ez negeixu zela hauen, egiten du 2 egunetan segiran Gaztaia, baten deskantzu. Daula, toka egiten den aldiro, domekia toka egiten domekia eta martizena toka egiten martizena. Eta zenbat Gazta egiten dian be, bardina, zenbat eta zenbat esne hauen, oin gabitz, hastian lau o bost bider toka egiten da Gazta egitea, eta ingoitu aldiko, 140 kilo, 150 kilo Gaztai. Zein ja prozesua, zein pauso jarraitu behar esaten duzue, gero akaberan ikusten duen Gaztai honeik ekoizteko? Lehenengo gauze ardixa jaiztia. Hoi ituako lan bat, ardixa jaiztia, eta esne hori temperatura zehatz batzutan, 3 gradutan, mantentzia, segunda gehienez, eukileke 3 eta 12 horretan. 3 eguneko esneak pilatu lehike, tope. Guri, ez margena bakuz, daukeun, elaboraiteko daukeun katxarro peño, o untzixa peño, esne geixo produziten du, orduan, oin ez daku alde hortatik arazoik. Eta esnia jaitzi, hotzien mantendu Gaztaia egiteko egune arte, eta gero ja Gaztaia egiteko egunean, esne hori kuba batea pasau, eta kuba hortan behotu, bere fermento eta gatzak bere temperaturaren bota, haik eta mamina egin arte. Mamin hori jendanean, moldetan sartu eta moldetatik prensata juten da. Atzaldian, egun hortako atzaldian, prensatik eta gatzuretan sartzen dira gatza hartu deixien, atzenean Gazta hone duken konserbatetente bakarra, gatza da, eta ja hortik, kamara eta pasa egiten da, gutxienez 2 hilabetetan, saldu alizateko. Hemen ikusten ja batzuk saltzeko moura dauzela, beste batzuk oin inbarri. Bai, hona itxe Gaztaioia garbituta daku salmentarako gertu, eta baina Gaztaia kamaran ez da hola goten, hola da bentel publiko presenta egiten den moura, baina Gaztaia kamaratan egoten da bere lizunakin. Lizun hau, Gaztaia berak eukibidan lizun bada. Bai, behorrak eukiten dagoena, ez? Bere eskua. Kamara hontan sortzen den lizun natural bada, eta biharrezko gaina Gaztaia ondo ontzeko. Hasiera baten lizun zurixoak izaten dira, gero berdatu eskuten dira, gure etxien, koloreo hartu arte, etxe bakoitzian, kamara bakoitzian, lizun motoa diferentiak egoten dira. Oso ondo, Hasier eskerrik asko irakustiarren zeure hartaldi, irakustiarren zer dan zeuek egiten duzuena, eta beste barik, urren arte. Zuei, hori da.